uste dut gaur egun tartean sartu behar dugula. Aldaketaren eragile izan behar dugula demokrazia nazionalak bultzatzeko eta egoera estrategiko gisa. Eta horretarako eztabaida estrategiko bat sortu behar dugu askapen mugimenduen barruan, ezkerreko mugimenduen artean, planeta osoan barrena. Eta planteatu behar dugu nola egin behar dugu, nola bat egiten dugu, nola sortzen dugu narratiba berri bat, nola jartzen garen edo hasi gaitezken lanean aurre egiteko ordena berriaren dominazioari, kolonialismo berri honi. Eta horretarako behar dugu agenda estrategiz ere. Social justice, equality, and the national and the social and economic interests of those people that we represent. Gora mila mai agat, deklan. Usted ondo dela eskerrik asko gaelikoz. Orain handile gizaren txande izango da, izan bezala NFko batzorde ejecutibo nazionaleko kidea da 2022 lehen aipatu dut, ANC eta Afrika elkartasun asko eman duten alderdi berri bat izatiela, eta azken adibidia agakortean palestinar herriaren alde hartutako ekimena izan daiteke, handile zure kasuan oso galdera zuzenak egin nahiko nizuke zure interbentzioak azteko. Zein da NFek ikusten globalari eta geopolitika aldakorrari buruz duen ikuspegia, eta Hego Afrika BRICS taldearen sortzaile deinean, zein dan BRICSen ezaugarria eta garrantzia mundu aldakorreko ingurune honetan.
That developmental bank is very important because it's also giving a balance. I think we must be able to move and not move away when it comes to the international solidarity. The question of Cuba, we must fight the economic blockage which have been imposed by the Americans. We know the Americans, they are fighting with the people of Venezuela for a number of years. We must continue paying our solidarity with the people of Venezuela. We must be able to continue with the question of Western Sahara. We are happy when we are here at the Western Sahara, they are just across in Morocco. It is a question which was never resolved by Spain. We are happy that the countries, they are taking the struggle up. The issue, I can see the translation is back now. People, they will be able to follow what we are saying. The issue of Western Sahara, which is an issue which was never resolved. We must up the struggle when it comes to the issue of Palestine. We must continue dealing with the people of Palestine. Where we are coming from in South Africa, we want what is called a two-state solution on the question of Palestine. Where people of Palestine, they can be able to live in peace, where they'll be able to live in harmony. That's why we went to the ICJ to go and address the question of the Palestine. We have noted the recent utterances by the new elected president in America, which will say, I think they subscribe to what is called fascism, where they are saying they want the people of Gaza to be able to be moved away from people of Gaza. I think the progressive forces all over the world direla Gazatik jendea erretiratu daitekela. Hau da, handik mugitu ditzaketela, garrantzitsua da, beraz, gure batasuna manten dezagun pertsona horien aurrean, palestinarren aurrean, pertsona horiek egotzi nahi baitituzte, Gazatik, pertsona horiek bota nahi dituzte, eta nazioarteko komunitateek ez luke utzi beharko hori gerta dadin Gazan. Eta aurrera egingo dut. Nire hitzartzean komentatuko dut, hain zuzen ere, biltzar honetan gustatuko litzaidake gogora ekartzea. Ezin dugula besterik gabe aurrera egin fedean bakarrik oinarrituz. Hau da, aurrera egin behar dugu. Aurrera egin behar dugu gure askapen mugimenduek bat egin dezaten, kolaboratu egin behar dugu, elkar hartu behar dugu, bermatu egin behar dugu,
iraunkortasun bat ere eskaini dezakegula etorkizunari begira. Eta hainbat mehatxu ere detektatzen ditugu, hainbat erronka ere aurrean ditugunak. Mundu honetan, harreman globalak nagusi diren momentu honetan, ikusten ari gara ondorio zuzen bat duela horrek gure bizitzetan. Horregatik, bigarrenez esango nuke, behar dugula maila globalean elkartasun sareak sustatu. Eta gainera, erakunde multinazionalak behar ditugu, lerrokatutak egongo direnak bakearekin, bake ebazpenak sortu behar ditugu, eta garrantzitsua da, funtsezkoa da, bakeari buruz hitz egitea, komunitateaz hitz egiten dugunean. Eta nire hitzartzea amaitzeko, Afrikako iraultzari dagokionez, gure mugimenduari dagokionez, esan nahi dut askatasunaren aldeko borrokak ez duela amore emango gure herria libre izan arte. Gure herriak bakean bizitzen den herria izan arte. Espero dezagun askatasunaren aldeko borroka munduko bazter guztietara iritsiko dela. Eta horri esker izango dugu giza indar osoa guztiz garatuta. Horretarako beharrezkoa da denok elkarrekin arraun egitea askapen mugimendu hauetan. Hau da denak elkar hartuta eta denak batera. Eta horrela lortuko dugu gure helburua betetzea. Eskerrik asko. Lagunak, eskerrik asko entzuteagatik, saiatu da eskerrik asko esaten. Thank you, Andile. Errepaso ederra indeu, egungo egoera eta erronkak, eta Itxaro Perez ere betetzeko indarra eman deu. Alina Duarte, zurekin gua zoainguan, Andilek jada gako batzuk eman deu zuri galdetu nahi nizkizunak, nola ikusten da nazioarteko testuingurua Latinoamerikaren ikuspuntutik, nola edo zer egin dezakegun Trumpen eta beste gobernu autoritarioen aurrean Argentina Milei tarteko horien aurka, baldago Latinoamerikako esker progresistaren artikulaziorik, eta nola erabili dezakegun nazioarteko elkartasuna, munduan faxismoaren gorakadaren mehatxuaren aurkako tresna gixara. Eskerrik asko, esan behar dizuet, pozpozik nagola hemen egoteaz, eskertzen dizuet gonbidapena, elkarrezketa honetan parte hartzeko gonbidapena eskertzen dizuet, eta eskerrik asko ere Bilduri eta Europako eskerrei, Latinoamerikako herriei emandako babesagatik. Gaur ezingo genuke askapen mugimendurik sortu ez balego nazioarteko elkartasunik. Asediopean egon gara hegoaldeko herrialde askok, eta esan nahi dizuet txio bakoitza, post bakoitza, eskuartze bakoitza, kongresuan baitokikoa izan edo federala izan, asko laguntzen digula. Eta horregatik eskerrik asko zuen babesagatik. Latinoamerikako ikuspegiari buruz galdetu didate, neofaxisten aurka, eskuineko muturraren aurka. Nik hasi nahi nuke esaten ez dagoela Latinoamerikako ikuspegirik, baizik eta herrien ikuspegia zapalkuntzaren aurka. Imperialismoaren kontra, faxismoaren kontra. Eta zentzu horretan pozik nago mai honetan hainbeste ahots desberdin elkartu garelako hainbeste lekutatik. Pentsatu beharko genuke ze momentutan gaude historikoke gaur egun. Batzuek intelektualtasunetik esaten dute hau ez dela faxismoa, ez gaudelako hogeigarren mendean, baina aztertu beharko litzateke ze gertatu zen joan den mendean, non adierazpen faxistak sortu ziren. Eta nola sortu ziren krisi gisa, demokrazia liberalaren krisi gisa, gaur egun kustionatu ere beharko genukena. Mende bat geroago, ezkerrak gara, botere popularari hitz egiteri uzten dioguna, klase kontzientziari utzi egiten dioguna, eta defenditzen ari garenak
hauteskundeak duela gutxi esan ziguten demokrazia liberal hori etzera nahikoa. Eta orain hemen gaude, mende bat geroago, adierazpen horiei buruz hitz egiten, duela mende bat, krisi bat geunde murgilduta kapitalismoaren krisian fasismoa azaleratu egin zen. Eta milioika galdera sortu ziren, milioika pertsonak galdetu zuten ea ezote zegoen beste odei ertzik, beste etorkizunik. Hor, bi proiekturen gatazka fascista eta komunistaren artekoa demokrazia liberalaren gainbera horren ondorioz, proiektu bat sortu zen nahiko erakargarria masentzat. Eskaini ziren edo hitz eman ziren hainbat gauza gero posible zirenak. Gaur egun berreskuratzen ari gara, berriz ere edo lengoratzen ari gara, 2008ko krisitik lengoratzen ari gara, suspertzen. Sisteman ekonomik ez dizkigu erantzunik eman. Latinoamerikan duela 25 urte, hainbat gobernu egon ziren, Hugo Chávezena, Rafael Correarena, Cristina Fernández de Kirchner. Gobernu horiek erantzun batzuk eman nahi izan zituzten. Baina lezioak 2 hamarkada geroago atera genituen, non etzen nahikoa izan apustu egitea erdatu genuen demokrazia horien alde. Gobernu horiek orain erbestean daude, eta estatu kolpek mendean hartu dituzte, eta fasismoa iturri duten masa handienpean daude. Hori kezkagarria da. Horregatik gaur egun, mende bat geroago, fasismoaren mende bat geroago, alertak piztu behar ditugu gauden unean. Ez da bakarrik Trumpen kontua, eta ez da bakarrik Milleiren kontua. Baizik eta Bolsonaro dugu hor, Nayib Bukele dugu hor, Noboa dugu hor, hainbat adierazpen mundu osoan barrena, non ezkerretako askok oraindik ez diegun erantzunik eman. Oraindik ez diegu herritarrei erantzunik eman. Hau da, galdetu egiten dutenean zer gehiago dago etortzeko. Gobernu progresista hoiek igaro eta 25 urtera, gobernu berriak etorri ziren, lezio batzuk ikasita, baina esanez bai, posible da. Baina oraindik ere, hoietako gobernu batzuk ere paretaren kontra daude, duela 25 urte zeuden bezala, Mexikoren kasuan, oso pozik gaude, 2018an austura gertatu zelako. Eta iritsi zen gobernu bat, kezkatuta zegoena masen arazoengatik. Eta pobrezia 10 milioi pertsonetan jaitsi zen, 10 milioi mexikar atera ziren beren pobreziatik. Eta narkotrafikoaren, gerraren ondorioak arintzen hasi ziren. Mexikoren izena aldatu zioten eta Merida ekimena deitu zioten. Da orduan gauzak aldatzen hasi ziren. 6 urte geroago iritsi zen Claudia Sheinbaum, ez da bakarrik lehen emakume presidentea, baizik eta baita ere ezkerrekoa. Zuek denok ikusiko zenuten zenbat eztabaida egon diren azken asteetan, bereziki Donald Trumpen kontra. Trumpek uste baitu 2017an zegoen egoera berberetan daudela, ez dakik gauzak aldatu egin direla baita ere Mexikon. Eta aurka egiteko behar dugu Mexikarren kontzientzia Mexikon. Baina baita ere Mexikarren kontzientzia estatu batuetan, 51 milioi lagun baitira gure paisanoak estatu batuetan. Baina baita ere herrien erresistentzia behar dugu, munduko herrien erresistentzia aurka egiten bai diote Donald Trumpen bigarren agintaldiari. Gaur egun ez da batere lotsatzen esaten duenean, gehien deportatu duen gobernua izango dela, ez dio lotxik ematen. 2017an egin zuen bezala, horrek ondorio izango du gorroto hilketetan, deportazioetan, baita ere handitu egingo da, ez dezagun ahaztu estatu batuetan oraindik ere Ku Klux Klana oraindik bizirik dagoela. Eta saltzen digute demokraziaren eta askatasunaren herrialde gisa. Dakigunean beste errealitate bat bizi dela estatu batuetan. Ez da bakarrik Trump, ez da bakarrik Milei, ez da bakarrik Bolsonaro, baizik eta etengabeko eztabaida bada lagunak beste odei ertz bat posible delako. Txarrean ikasi ditugu lezio asko, eta ikasi dugu komunikabideak behar ditugula, guztiz feministak direnak, borrokalariak direnak, negozioari begiratzen ez diotenak baizik eta
beti ere komunikatu nahi dutenak eta botere judizialak ere berritu egin behar ditugu. Imperialismoren eta oligarkiaren mende egon baitira eta inork ezpai du botere judiziala inoiz gelitu inun. Mexikon onartu berri da botere judizialaren erreforman eta ekainean izango ditugu gure lehen hauteskundeak. Espero dezagun lehen urratsa izango dela judikaturara iristeko demokratizazioa. Ikasi genuen baita ere lagunak herriaren antolakuntza ere aldatu behar dugula. Ezker guztiek eta prozesu guztiek bezala arrastaka baita ramazkigu, hainbat bizio, hainbat eztabaida konpondu ez ditugunak eta horretarako borroka programa gutxieneko bat behar dugu. Elkartu egin behar dugu Donald Trump bezalakoen kontra, Milley bezalakoen kontra. Ez badugu elkar hartzen, ez baitugu soluziorik aurkituko. Adierazpen neofasista guztien aurrean elkartu behar dugu. Bihar beranduegi izango baita. Beraz, behar larria dugu borroka programa bat antolatzeko. Adierazpen neofasistek ondo adierazten digute, zer nahi duten, eta banatu egiten gaituzte. Ez dute barkatu, baina soinua orentxe joan egin zaigu. Barkatu, baina soinurik gabe gelditu gara berriro. crear frentes amplios que logren dar esa disputa. Así que yo espero que esto sea de manera permanente, globales de ese sur global, de esos pueblos oprimidos, de esos sectores que históricamente fueron excluidos y hoy siguen dando la batalla. Entonces la solidaridad nacional y internacionalista se vuelve fundamental y con ello yo creo que agradecer a todos y todas ustedes también por apoyar a nuestros aliados, aliadas de esta lucha que estamos dando en el lado del continente. Muchas gracias a todos y todas. Aquí seguimos. Muchas gracias, Alina. Bueno, Arnaldo, zuri dagokizu sailua istea. Ja, Alinak, aipatu dugu ez, zelako garrantzitsua dan nazioarteko borroka horretarako herrion elkartasuna, eta aipatu dugu bai tendentzia strukturala, batez ere Latinoamerika saritu da. Ni nahiko nizuke galdetu, zuk zeintzuk ikusten dezun tendentzia estruktural horieko, ze tendentzia estruktural identifikatu izan dezun nazioartean? Bigarren agian da gauzak hain ongi egiten ditugula. Euskal Herria Bildun azken urte luzeetan zerbait gaizki egin behar dugula ere, nolabait ere bestei bentaja pixka bat emateko. Saiatuko naiz, asko postu nau Deklan entzutea, arrazoi ezberdinengatik, ez da entzuten? Aipatu duenean, nolabait ere, egungo munduari errepasoa egiterakoan, eta zalan dagoen norbaitek ongi ulertuko dit, oso argi utzi duelako Gran Bretainak dituen ardura historikoak gaurko munduan. Beti ere Gran Bretaina ikusten delako demokrazia oso avantzatu baten inguruan, ez? Eta bestalde batetik Fidel Castroren legadoari buruz ere hitz egin du. Ikusten duzutenez inglesa desente ikasi dut gaur gauean.
bai? Eta esan nahiko nuke, gero, hemen alboan ditudan lagunak gobernuetan daudela, eta guk askotan aipatu izan dugu, eta uste dut denborak arrazoi eman digula, ez besteak baino azkarragoa garelako, baizik eta segurazki zorrostasunez begiratzen ditugulako gauzak. Urteak dira guk nazioarteko hausnarketa egiten dugunean, jendeari esaten digula gure herri nazio txiki honetan, Euskal Nazioan, badirela tendentzia estruktural batzuk munduan, segurazki ongi azaltzen dituztenak zer gertatzen ari den, ez? Eta gainera esaten dugu, bueno, askotan gertatzen ari diren gauzak ez dira orain arte gertatu gure historian, ez? Jendartearen historian, ero munduaren historian, ez? Alde batetik gertatzen ari da, badagola lehia politiko-militar bat, hegemoniaren inguruan. Lehia politiko-militar horrek rekurso naturalekin zerikusia handia du munduan, nork hartzen ditun eta nork kudeatzen ditun, baina gauza bat gertatzen ari da momentu historiko honetan beste batzutan gertatu ez dena. Eta da segurazki hemendik urte batzuetara potentzia ekonomiko hegemonikoa izango dena Txina ez dela izango segurazki oraindik potentzia militar hegemonikoa. Orain arte, gure historian beti ere potentzia hegemonikoa izan dela termino militarretan, potentzia hegemonikoa izan da termino ekonomikoetan, eta gauza haiek orain gertatzen ari dira. Bigarrenik, beti aipatzen duguna, momentu honetan kapitalismoak eta sistema ekonomikoak eta jendartearen konsumo mailak toki batzuetan, toki privilegiatu batzuetan, planeta bera arriskuan jartzen ari da, ero biziraupena momentu honetan zalantzan, ero arriskuan jartzen ari da. Eta hori ez da sekulan gertatu orain arte. Eta Europatik begiratuta gertatzen ari da, gauza bat, segurazki autoritarismo ongi azaltzen duena, ero autoritarismoaren bertsio berria, ez? Eta da, hemen asko hitz egin da Europako klase ertainen inguruan, klase ertainak besteak beste dira klase autoperzibitu batzuk, nola baitere soziologia jankiak bere garaian inventatu zuen termino bat ez hitz egiteko bi klasetaz, eta hirugarren bat martxan jarri zuen soziologia tratatuetan, baina ze gertatu zaio Europan klase ertain horri, baita Euskal Herrian ere. Gertatu zaiona da, pentsatu izan duela kulturalki eta bere ADN kulturalean, bizitza kapitalismoan konsistitzen zula belaunaldi batek begarren, atzetik zetozten belaunaldiei mundu hobeago bat, ero eskala sozialean oraindik era altuago egongo zirela belaunaldi berriak. Eta krisi finantzieroak frogatu egin zuena, eta hori izan zen shock bat Europan bederen, frogatu izan zuena zen eskailera sozial horretan bazegoela gora juterik, baina bazegoela bera juterik ere bai. Eta gertatu zena izan du zen klase ertain horren shock horretan, ikusi zutela proletarizazio fase batean sartzen zirela, eta segurazki bere seme alabak gaizkio biziko zirela etorkizunean. Eta horrek beldurra sortu zuen, eta beldurrak fascismoa elikatzen du. Beldurrak fascismoa elikatzen du, jendeak bilatzen duelako, nola baitere rezeta erretzak, arazo komplejoi. Eta hori da gertatzen ari dena, eta horrela ikusten dugu mundua horregatik, ikusten dugu hemen, bai Afrikatik, bai Latinoamerikatik, eta baita Europatik ere, badaukagula kezka berdina, eta kezka berdina da, momentu honetan, badagola internazional erreakzionario bat, aurre egin behar zaiona, balore oso atzerakoietan oinarrituta, eta horri ezkerrak mundu osoan erantzun bat eman behar diola, ez? Eta Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herriak uste dut herri txiki, nazio txiki honetatik ere behar duela inkorporatu halako foroetan bere ahotsa eta bere pentsamoldea gauza guzti hauen inguruan, ez? Galdera da zer egin. Bai, aipatu dezula, eskerreko ikuspegitik, ze estrategiakin aurre egin fenomeno horri, autoritarismoa aipatu dezula? Uste dut eta oso poza hundiz entzun ditut hiru parte hartzaileak, baina nik uste dut Mexikoko lagunak oso argi plantatu izan duela zein dan horren aurreko estrategia, ez? Guk askotan esaten dugu Euskal Herrian, EH Bildu zer da fronte zabal bat? EH Bilduren arrakasta politikoan oinarritzen da, jakin izan dugula, hausnarketa oso zorrotza egiten
egoeraren inguruan, eta hausnarketa zorrotza da, ez dela broma ba gertatzen ari dena nazioartean, eta beraz horri aurre egin behar zaiola asko dagolako jokoan, eta horren aurrean aplikatu dugun formula da gutxieneko programak frontealik eta zabalenak horri aurre egiteko. Eta uste dut hori dela egin behar dena, eta uste dut EH Bilduk hori egiten ari dela. Azken egun hauetan, zorionez rekuperatu dut dokumento bat, interneten egongo da, baina pasaden mendekoa da, eta pasaden mendean Moskun, Sovietar Batasunean, egon ziren nolabaiteko jardunaldi batzuk, nun hitzartu zuen besteak beste Togliatik Italiako Partido Komunistaren idazkari orokorrak Graziren atzetik izan zena. Momentu artera arte, Hitler boterera heldu arte, movimentu komunistak oroar oso movimentu sektarioa zen, berak aipatu du sektarismoa, el primer partido de la izquierda en el mundo es el sectarismo, con diferencia, y ese es el problema, eta garaiaretan beraien estrategia zen bakarri komunistek eta soilik komunistek egin zezaketela aurre izaterian zeuden arazoi. Hori gertatu zen Hitler heldu arte Alemaniara. Hitler heldu zenean Alemanian, Togliateri tokatzen zaioa saltzea zein izan behar den hortik aurrera egin behar den estrategia. Eta uste dut garai honetan Euskal Herrian baditugu adibide batzuk oso komenigarria izango zela irakurtzea, zeren eta ez du kritikatzen posizio sektarioa, ezpada, segurazki, baina bai defendatzen du posizio berria, Kominter internazionalen posizio berria. Eta posizio berria da guk espreski hemen egin duguna, Uruguayen egin dena, Mexikon egin dena, Suafrikan egin dena, toki guztietan egiten dena. Eta da esaten du, fasismoaren aurrean eta autoritarismoaren aurrean fronte zabalak egon behar dira, nun ez bakarrik komunistak, sozialistak, antolakunde demokratiko herritarrak, republikarrak, erakunde pequeño burgues txipiak, demokratikoak eta republikarrak diren antolakunde guztiak jantzi behar dira minimoen programa batekin, eta uste dut guk hortik ikasi dugula eta gure arrakasta politikoaren nolabait esateko arrazoi oso niretzat boteretsua da, hori egiten ari garela eta hori egin behar dela munduan zehar. Nire aldetik bukatzeko, gero eta konflikto gehiago daude munduan zehar, gero eta gerra hotz gehiago, bakerako gutxiago, zein izan daiteke Euskal Herriaren ekarpena guzti hauen aurrean, edo zein ikuspegitik begiratzen dio Euskal Herriak konfliktu hauei? Lehen aipatu dut nazioarteko ikuspegia zorrozki begiratzen dugunean, garbi dagola, badagola lehia bat mundu oso hartzen duna, hegemonia ekonomiko eta politiko-militarraren inguruan, eta horrek gerra pizten ditu. Gerra proxia dira, interferentzia bidez, hirugarren agenteen bidez, baina badakigu atzean zeintzu daudez. Nik uste bakearen inguruan gauza bitxi bat gertatzen ari dela, eta askatasunaren konzeptuaren inguruan ere gauza bitxi bat gertatzen ari dela. Orain eskuin muturrak hitz egiten du askatasunaren izenean, eta bakearen izenean, eta uste dut bandera horiek lapurtu egin dizkigutela. Ematen du orain gu gerraren aldekoa garela, eta beraia bakearen aldekoa, gu bakearen aldekoa gara. Euskal Herritik zein izan daiteken ekarpenik handiena, gu, eta bihar errepikatuko dut, eta ingo dut spoiler bat nire interbentziotik, baina gu herri txiki bat gera, nazio txiki bat gera, Gernikaren seme alaba gera, eta baita ere, otani esan zion nazio batenko partaide gera, erreferenduna egin zenean, Euskal Herrian ezezkoa esan zitzaion otani. Eta uste dut, badela baita ere, uste dut garaia, ezkerreko ikuspuntu batetik, mundua arriskuan jartzen duten hoiei, izan daiteke aldaketa klimatikoagatik, edo izan daiteke gerra termonuklear baten ondorioz, aurre egiteko eta bakea berriz ere ezkerraren ikurra bilakatzeko. Guk ezkerratik eta burujabetzaren aldeko apustu eta movimendu bezala, uste dut bakearen bandera hori altxatu behar dugula, ez bakarrik gu, baizik eta munduan zehar. Gerra beraiena da, herriena ez da gerra, herriek bakea behar eta nahi dute.
Eskerrik asko, Arnaldo, spoilerragatik ere bai. Lehen aurreatu duten bezala, honen bukaeran publikoak galdera batzuk egiteko aukera izango dezue. Luze egin dugu hizketan eta sakon, batez ere sakon, eta beraz, zalantzak edo oraindik ere zerbait galdetzeko gelditzu bazatzue, orain da zuen aukera, gogoratu mikrofonua beharko dezuela interpretek beraien lana egin alizateko. Beraz, altxatu eskua, animatzen zeatenok. Entonces nosotros les preguntamos a ellos. Guk egingo ditugu galderak. Zuek erantzuteko. Beste aukera bat da, guzti... Galdera badu, bai. Han, mikrofonua bieu... Sí, alguien va a preguntar. Sí. Arraltzaldeon, buenas tardes. Mi nombre es Salamus, soy... Salamus naiz, Fronte Polisariotik nator, Saharauia naiz, eskerrak bilduri beren gonbidapenagatik eta etxean sentitzen gara jaima batean bageunde bezala desertuan. El compañero y hermano de Sudáfrica. Afrikako kideak aipatu du, ia dereko aipatu duzu, Gaur egun bizi gara egoera oso kompleksuan. Non nazioarteko zuzenbidea, nazioarteko legalitatea zalantzan jartzen ari den, eta guk duela 50 urte imperialismoaren erasoaldiak sufritu izan ditugu. Eta horregatik badakigu gaur egungo egoerak gure sufrimendua iraunarazi egiten duela eta nolabait murriztu egiten duen aragina, ez dugu amore emango noski, baina eragozpen gehiago jartzen diote konponbidei eta adibidez autodeterminazio aldarriei. Nik galdera bat egingo dut, ez da agatxo magiko bat, badakit ez dagoela erantzun zehatz bat, baina bai partekatu nahi nuen ere entzule guztiekin, hemen dauden pertsona guztiekin, planteatu egiten dira formula dexente, elkartasunerako, nazioarteko sareak sortzeko. Baina baita ere gustatuko litzaidake ez bakarri maila politikoan izatea, baizik eta baita ere maila mediatikoa, Mexikoko lankideak esan duen bezala. Nik uste dut bertsioa aldatu behar dela, hau da herri zapalduen bertsioa eman behar dugula, eta ez dugula komunikabideetako blokeo hori onartu behar. Baita ere gogoeta egin beharko genuke alderdi mediatikoa, hau da hainbat ondorio ea iritsi ditzakegun, hau da gutxienez gezurren aurka, buloen kontra, nola sortu dezakegun sare zabarago bat, eskerrik asko. Hola, buenas tardes. Kaixo, arratsaldeon. Azken aldian asko hitz egiten dugu Trumpi buruz, eta ze txarra izango den guretzat. Kontua da, Biden ere ona izan da guretzat? Biden ona izan da Europarentzat? Biden ona izan da Palestinarrentzat? Nork gobernatzen du Europar Batasunak, Europako Alderdi Popularrak? Zein urrun daude hoiek eskuineko muturretik?
Eta zer egin du Scholzek, zer egin du sozialdemokraziak? Ukrainako gerran. Su gehiago piztu du. Egur gehiago bota dio suari. Zer da PP Espainian eta zer da Vox Espainian? Bada muturrekoa eta bestea ultramuturrekoa esan genezake. Zein da von der Leyen, zer egiten du von der Leyenek, zer egiten du ekonomiarekin? Hau da, Trumpi bakarri begiratzen baldin badiogu, uste dut jendeak galdu egingo dugula. Beste hoiek guztiak, gainera suntsitzen ari baitira Europako ekonomia eta baita ere bakea Israeldarri laguntzen ari dira, Scholz. Eskerrik asko. Eta nola gaiek erantzuteko, ez? Bai. El que quiera responder. Alina. Bueno, sobre la primera parte, bueno, yo... Lehen zatiari buruz, nik azetaria naiz. Eta beti alegintzen naiz azentua jartzen komunikabideetan. Eskoletatik saldu zaigu, beti izan dute, neutralak izan behar dutela, objektiboak izan behar dutela, eta hori gezurera batekoa da. Hau da, komunikatu egiten dugu beti zanbatzen dugun lekutatik, eta pentsatzen dugun lekutik, hau da... Donald Trump baldin bat zer esate baterako, zure konsortzioak dituzu, eta Mexikotik hitz egiten bat duzu, beste modu baten hitz egiten duzu. Komunikabide horietan hainbat modu daude borroka egiteko. Batek zer ikusia du gobernuekin eta estatuekin. Ez da posible gaur egun komunikazioa batzuen eskura utzi izana, enpresa transnazionalen eskuetan, eta kapitalaren metaketa batez ere sustatzen dutela, batez ere 10 pertsona aberatsenek menderatzen edo mendean hartzen dutenean munduko komunikazio osoa, gure datuen ere jabe direnean. Beraz, hor, estatuak eta gobernuek esku hartu behar dute. Lulak egin zuen duela hilabete batzuk. Non hasi ziren Isaren bidez, Twitter oiaren bidez hasi ziren gezurrak esaten, eta Lulak zer esan zuen. Hau gelditu egingo dugu, Isak ez du lekurik hemen. Geldiarazi egingo dugu eta isunak ordaindu beharko dituzu. Eta politika onartu beharko duzu, eta orduan Isatik asko ordaindu behar izan zuten lanean jarraitzeko. Beraz, ez da bakarri subiranotza digitala, baizik eta baita ere nola ari demanatzen espektro radioelektrikoa. Eta askotan ikusten dugu, YouTube kanalak egiten direla, eta gure sare sozialak ditugula, baina azkenean ez dugula espektro irrati elektrikoa menderatzen. Eta gobernu progresista batzuk saiatu ziren nolabait hor araudi batzuk sartzen, bere momentuan Rafael Correaren gobernuak egin zuen, espektru irrati elektrikoa banatu zuen pribatu, publiko eta komunitario artean. Argentinan ere hainbat araudi atera ziren, baina argien duenak, eta Arnaldok esan duen bezala, ematen du eskuinak gramscianoagoa dela gu baino gehiago. Eta beraiek ere oso argi dute borroka kulturala. Baina gu ari gara esaten, hau konsumitzen dugu, hau ez, baina egia esan ez gara borrokatzen ari maila ideologikoan eta politikoan eta batez ere mediatikoan. Beraz, hor, gure gobernuei, exigitu egin behar diogu. Ze ezin dugu sare sozialetatik borroka egin, kontrolatuta baitaude. Ezin dugu kapitalaren narratibari aurre egin horrela. Jarraitu behar dugu subiranotza teknologikoa eraikitzen. Eta komunikazioa gauza guztietan aplikatzen da. Nik beti esaten dut komunikazioa dena dela, eta batzuetan uste dugu aurrerapen teknologiarekin ez dagoela, baina hor badago haustura digitala, eta dena ez dago interneten. Noski, eta gutxienez gure institutuan egin duguna, naiz eta ondarrale bat izan, edo gehiago egin dugulanak zerikusi handia izan du, militantziarekin egin genuela. 300 udalerritan ibili gara azken urteetan, gure egunkari militantea dugu,
Mañanera goizekoa izan zen benetan bidea ireki zuena, Obrador gehien ikusia izan zen, horri esker orain Claudia Sheimonek ere ikusentzule asko ditu, eta eskola nazionala bihurtu da. Goizero 2 urtean zehar emakumeen historiari buruz ikasten dugu zerari den gertatzen herrialdean, baita ere nondik gatozen eta noragoa zen. Beraz, gauza asko egin daiteke, baina hori komunikazio popularretik pasatu behar du. Hau da, masa komunikazioak berrasmatu egin behar dira, ze gaur egun gaztedia erreakzionaria bihurtzen ari da, ez garelako ez dugulako bere hizkuntza berean komunikatzen. Programak egiten ditugu, baina TikToketik eta grafikotetik kanpo ez diegu dei egiten gaztei, beraiek beste kodigo bat dute. Eta Donald Trumpi dagokionez, bai, Estatu Batuetako imperialismoari buruz hitz egitea, ez da bakarrik horri buruz hitz egitea. Hau da, establishment oso bada, alderdi bikoa, eta Estatu Batuen barruan modu batean mugitzen dena eta mugetatik kanpo beste modu batean, bere kanpoko politikan. Bai, ez da bakarrik Donald Trump, edo Joe Bidenekin hobeto joan zaigun, edo ez baizik eta pentsatu behar dugu ea eskuineko muturraren erradikalizazio arrisku handiago dauden, ez baitaukate inolako lotxarik. Esateko beren interesak direla baliabide naturalak. Donald Trumpen lehen lege aldian, eta Joe Bidenen kasuan, Barack Obamari ere bai, Venezuelari buruz hitz egin zuten segurtasun nazional kontrabalitz bezala. Baina Joe Bolton, etxe zuriko alkoi ilun horrek esaten zuen guk haien petrolioa nahi dugu. Beraz, orain, etxe zurira iristen direnak dira mota honetako pertsonak, orain ez da John Bolton, orain da Marco Rubio, ikusi dugu prest daudela gerrak hasteko, inbaditzeko, eta outsider pertsonaia Donald Trumpen enpresa buru irudi horrek bere interesak bultzatzen ditu eta bere ordezkari bat bialtzen du adibidez Venezuelara negoziaratzera. Mexikori ematxu egiten dio zergekin, baina gero erdi betetzen du, beraz hor erakusten ari dira kanpoko politikan zer lortu nahi duten. Beraz hor uste dut gure jarrerak, ezkerreko jarrerak elkar hartuta funtzionatu behar dutela. 50 hamarkadetatik aurrera sekula etzen azken hauteskundetan bezala alderdi sozialista eta alderdi komunistara hainbeste botatu. Hau da, blokearen kontra hitz egin denean, Kubaren kontra 100.000 boto lortu dituzte sozialistek eta komunistek Estatu Batuetan, beraz badago, herritarrak badaude establishmentaren aurka borroka egiteko, eta beraz elkar hartu behar dugu hau betiko bukadain. Yes, I would say 3 things and there. Bai, gustatuko litzaidake bizpahiru gauza komentatzea. Eta izan ere ikusten dut hemen komentatu dena, adibidez Sarajarako egorari buruz, eta hemen ezkerrean zegoen kideak ere komentatu duen hori, nik beti ere arago begiratzen du, pertsonatik arago begiratzen du, berdintzai von der Leyen edo Schulz den, edo Trump den, edo Biden den. Hemen auzi kritikoa hau da. Eta gaur aipatzen ari gerena, hau zuzen ere hau da. Hau da, gobernuen eta gobernuzkanpoko erakundeen jarrera zein den. Eta funtsezkoena hauxe da. Kontziente izan behar dugu zein den norberaren posizionamendua edo jarrera, adibidez genozidioa gertatzen direnean, edo nazioarteko legeak huts egiten duenean eta salatzen ez dituenean eraso hauek. Hau da, ez dene Genebako konbentzioko arauak betetzen ez direnean, ez garela salatzen ari. Eta beraz, konturatu behar dugu, postura hartzeak
progresistak direla edo beste pertsona batzuei bizitza ukatzen dietenak. Izan daitezke jarrera konservadoreagoak, izan daitezke ultragoak jarrera horiek, bloko horietan sartzen direnak. Baina nik uste dut horiek direla guk erantsi behar ditugun galderak, eztabaida honi erantsi behar dizkiogun galdera horiek, guk non posizionatzen gara auzi funtsezko horietan nazioarteko auzia. Eta baita ere hitz egin dugu elkartasunari buruz. Hau da, elkartasunaren kasuan kontziente izan behar dugu gobernuek aurrera egin behar dutela posizio progresistagoetara noski. Eta gainera, bestalde, aukera badugu, adibidez frogatu egin dute Hego Afrikan, posizionatu gaitezke nazioarteko justizia auzitegian kausa baten alde egiteko, kausa baten defentsan ateratzeko. Eta hau da elkartasun modu berrien sorrera. Ikusi ahal izan dugu azken urte terdian herritarren aldarria Palestinaren alde. Hau zabaldu egin behar da. Espazio guztietara, unibertsitateetara, bulegoetara, auzoetara elkartasuna landu egin behar da eta maksimizatu egin behar da. Eta baita ere nazioarteko legea ukitzen dutenak, esate baterako autodeterminazioa, harago joan behar dute. Hau da, gobernuetatik harago blaitu egin behar dute gizarte osoa. Eta une honetan, narratibari dagokionez eta nire lehen esku hartzean komentatu dudanaren harira, behar dugu narratiba progresista bat gai izango dena agenda bat sortzen aldaketaren alde. Eta ez dena mugatuko posizionamendu tradizionaletara, ezkerreko posizio tradizionaletara. Ze honek ekarri du mugimendu sektarioagoek, mugimendu itxiagoek, ekarri du mugimendu horiek beste posizionamendu batzuekin aurre egitean. Une honetan behar dugu ideologia progresista bat zabalagoa izango dena zentzu honetan. Eta garrantzitsua da, gainera, diskurtso honetan anti-imperialismoaren diskurtsoa txertatzea. Ikusten ari baikara, garatzen ari dela oraindik. Eta askapen nazionalaren testu inguruan hitz egin behar da borroka anti-imperialismoari buruz. Nik uste dut elementu hau besarkatu egin behar dugula denon artean, elementu hau gure egin behar dugu ze korrelazio indar berriek ekarriko baititu, aliantza berriek ekarriko baititu eta gainera ekarriko du koalizioak sortzeko modu berriak. Puntu batzuetan non garrantzitsua izango den. Eta nazioarteko legeari dagokionez, esate baterako baita ere autodeterminazioari dagokionez, eta elkartu egingo gaituenak, lotu egingo gaituenak, elkartasun global horrekin maila guztietan. Baita ere gobernukoak ez diren horietan ere. Horrela, behartu egingo ditugu gobernuak beren jarrerak alda ditzaten, beren posizionamenduak alda ditzaten, eta zergatik ez, dinamika bat sortuko da, non gobernuek erabakiko duten jardutea kontutan hartu zein dan herriaren interesa. Azkeneko galderi izango da, bai, aurrea, bai. Thank you so much for the invitation. Eskerrik asko gonbidapenagatik, Palestinatik nator. Eta nire galdera bi zatitan banatzen da, hiru zatitan banatzen da. Alde batetik, aipatzen dugunean bi estatuen soluzioa, edo estatu baten soluzioa zein den, helburua orain da okupazioa amaitzea, Palestinaren okupazioa amaitzea, eta gero hitz egingo dugu Palestinaren soluzioaz. Beraz, galdera nagusia edo parterik nagusiena hau da,
iritzi horren ondoren, nazioarteko auzitegiaren aholkularitza horren ondoren, esaten duena okupazio hau ilegala dela eta amaitu egin behar duela, nola egin dezakegu okupazio hau amai dadin. 77an hasi zen okupazio honekin. Gainera, kontutan hartuz, desplazamenduak egon direla eta Trumpen estrategia zein den. Kontutan hartuz, desplazamendu bortxatuak egon direla, Gazako biztanleak bortxa aldatu dituztela, leku batetik bestera, eta Zisjordaniara ere eraman dituztela. Une honetan, kontutan hartuz, estrategia hau zen izango litzateke gakoa, estrategia horri aurre egiteko, estrategia hori geldiarazteko. Nola babes ditzakegu RNW bikoitza A bezalako erakundeak. Zer egin dezakegu suntsitu den guzti horrekin Gazan, 12-15 urtetan suntsitu den horrekin guztiarekin zer egingo dugu? Badakigu Trump gai izango dela doaintza guztiak izozteko. Badakigu ez duela berreraiki nahi Gaza, beraz ze rol izan dezake Europar Batasunak honetan guztian. No, thank you very much. The issue. Eskerrik asko zure galderagatik. Palestinako auziaren arazoa da oso konplexua dela, oso egoera konplexua. Eta zergatik da konplexua? Hor dugu herrialde bat, beste herrialde askok inguratuta, mugakideak dituena, eta kultura berbera partekatzen dutenak, eta hizkuntza berbera hitz egiten dutenak. Baina, herrialde horiek guztiak Mendebalaren esku daude, edo Mendebaldearen kontrolpean daude. Horregatik, planteatu den galdera hau Bideni buruz eta Trumpi buruz, hain zuzen ere Deklanek ere komentatu dena, arazoa ez da Trump edo Biden, baizik eta imperialismoa da hemen arazoa. Eta prest egon behar dugu denok horri aurre egiteko, imperialismoari aurre egiteko. Eta Sinn Féineko gure kideak ere komentatu du, eta baita ere Mexikoko gure lagunak komentatu du. Hau da, borroka egin behar dugu, kontziente izan behar dugu, aurka egin behar diogula imperialismoari beldurri gabe eta fede osoz. Eta hori batez ere eskualde honetan, baina badira beste herrialde asko, non bizitzen ari diren momentu honetan, Palestinaren alde egiten ari diren. Eta une honetan uste dut gakoa hor dagoela, hau da imperialismoan, hau da mundu osoan barrena behar dugu zutik jarri, zutunik eta imperialismoaren kontra egin. Eta horrela, kolapsoan eroriko da, eta ebatzi ahal izango dugu Palestinako auzia. Palestinako auzia ez da Europar legebiltzarretik konponduko, ez da horrelako foro batean konponduko. Palestinaren kasuan, denok, hemen gauden guztiok, lan egin behar dugu arazoa konpondadin. Bihar gure etxeetara itzultzen garenean erabakitzen balin badugu zutunek jarriko garera Palestinaren alde hemen Euskal Herrian, Irlandan, Mexikon, hau da Hego Afrikako kamaradak zutunek jartzen baldira Palestinaren auziaren aurrean, hau ez da horrek ez du ekarriko Palestinako arazoa edo Saharako arazoa konpontzea. Eta beste kausa batzuetan ulertzen dugu esate baterako, garrantzitsua dela, gainera kontziente izatea, beharrezkoa dela, dominazioaren jarraitutasun bat ematen ari dela indar imperialisten aldetik, hori islatu egiten da, dibidez hitz egiten dugun hizkuntzetan. Nik espainieraz hitz egiten badut, ingelesez hitz egiten badut, ez gauza berbera hori inposatuta etorri zaigu. Hau da,
Belgikako erregea hitzaldi bat ematera etorri zenean, hau da Kongoko konferentzia deitzen dugun hori, eta Afrika bizatitan banatu zen hori. Nik nire kasuan ingelesa hitz egiten dut, ingelesa delako imperialismoaren biktima izatearen arrastoa, kolonialismoaren biktima naizelako hitz egiten dut ingelesa. Espainiera eta portugesa hitz egiten dutenak kolonialismo horren biktimak izan direlako hitz egiten dituzte hizkuntza horiek, beraz horrek islatu egiten du iragana, gauza bera gertatzen da frantsesa hitz egiten dutenekin, eta hemen ere gauza berbera gertatzen da zuek zuen hizkuntza duzuen. Ni hona etortzen naizenean, egiten duzuen hizkuntza hitz egingo banu bezala. Ze ez dut nahi, ez dizuet inposatu nahi ezein hizkuntza zuei, ulertzen baitut ze garrantzitsuak diran hizkuntza indigenak, eta ez dela ezein hizkuntzarek inposatu behar. Beraz horregatik garrantzitsua da borrokatzea, imperialismoari kontra egitea, Palestinaren alde, Sahararen alde, eta horixe da egin behar duguna gure eguneroko bizitzan. Eta nazioarteko erakundeek, organizazioek kontutan hartu behar dugu tresnak direla, settlement honen, akordio honen parte direla. Eta ikus dezagun zer ari den gertatzen gaur egun. Erakundeetatik urruntzen ari direla, sinatzen ari direla, nazioarteko erakundeei isunak jarri behar zaizkiela. Horri aurre egin behar diegu. Ez dezagun utzi nazioarteko erakundeen kolapsoa gertadin. Hau da, horrek erantzuten dio ez bakarrik Palestinari, baizik eta hainbat auziri ere. Eskerrik asko. Hor ikusten dut, baina denboraz justu gabizela esateia, bai, sentitzet, baina hemen laga biharko deu, luze junda, eta nik uste dut, hausnarketa zabalak laga deuela, eta hori denboraz justu gabiz, beraz, hemen lakeu, eskerrik asko den danoi, parte hartu dezuen hoi, baitxa hor goixan egon dian itzultzaiei, baita amagoia ere bai, eta lau hau.